Bueno, ni Ander naiz, eta pixkat intur naiz, youtuber bezalako, lehenengo aldie pixkat estrenatzea, eta ingo dut estreno hori, liburu honekin, zena eta etxea, ez dakitzen irakurtzean, pero hau da portada. Libure dijo, pixkat, gainetik komentatzeko, idazle bat, mutiko bat, supongo dutela 40 urte, 50, hortio ez du espezifikatzen, baina hortio esan dakeu, eta pixkat bizitza dijoala hankazkora aldapa media esan dakeu, beraka eta okerrea. Eta orduan, esaten du nola bere emazteakin harremana okerren jola, baina ez du espezifikoki esaten, bere amari baita akzidente bat gertzen zaio, estripu bat, eta ez da ondo gertatzen, orduan aitarekin edo barrake berritze, bizkat jaleo familiarrakin, baina baita, beha azken ikasle baten puntu izatio, esategu, beak idazle zela novela bat, eta ez dala kapazak idazteko ezatik. Ez da nola esan, ez da kapazak ikusten, beak esaldi gehiago idazteko egunen. Hau da, ikusten du bere gure idazten, eta esaldi bat idazteko bere novela hortaz, ez da kapaza urrengo esaldi idazteko, eta urrengoa. Azkenen, liburu bat idazteko, adibidez, Jasonek, Karmelea jaiok idazteko gala, esan hori da. Igual gatziko zuen pare bat hilaretan, baina honek, artista honek, Ismael Alberdi izena hola protagonistak. Diferentea da, azkenen blokeo baten menpe dago eta ezin du jarraitu. Azkenen pixkat historia hortaz dikoa, lehenengo kapitulutan komentatzea, violazio bat edo neska bat violatu eta gero hil egiten dutela, erako zoze, ez da hartzen. Eta pixkat Ismaeli, bere alabak datzkela kanpon, horren dela gutxi liburun, justu bere alaba bat zekela Iruñako San Ferminetan. Bertan violazioa gertatzen da, ezin zuen alabakin kontaktau, eta gizon estresak, zaten zaion. Eta, violazioekin da alako bortxaketakin, trama gotuko bat bazteken, eta ez da errexena, digamos. Eta orduan, pixkat, berri zen notizio egin zutean, guta mendiak horrika, eta esategu nik emanik ez nire zibili. Eta pixkat kontemplazio bere haurtzaroa nola ebilizan, bere aitakin azken traumak, bere lehengusua aitor nola basoan galdu zan, gero ezakide hilda agertu zan, kobazulo baten, jobeak ez zut esaten, da, horrio bat. Azkenen txarizut, nik ondo irakurriet guztua, eta azkenen hori beste gai bat, dakena honek da, maskulinitatea. Hau da, mutiek, gailema mutiek santaiko zatek neskatan, igual ez da hemenek gure aipatzen, baina mutiketan nola, dakegun beharroi de mutil gizon bat bihurtzea azkenen. Adibidez honen, Ismael nahitak, esati da bera guzti, gizon bat seintutu barrake, gizon barrake, eta genero hortako gauza guztik inbarrazke. Hau da, aita eztari ezan baita, eta aitak ikun barzen, usok eta harrapatzea, gero txakurrak entzeken trauma bat, olako gauzak, bere lehenguzu demora guztin, sorraldateko egiten zion, eta ez zien oso ematen, eta zen olako gauzak gertatzen ziren. Gero eta liburu komentatzea, hori izan, guen artesotela bizkata, haurtzaren bezala. Baina momentu hortan, honen emaztea, Jasonek, dago literatur talde baten feminista dela. Hau da, dila neskak komentatzen olako gauzak, eta sartu izkie, Jasone jo bintzat, kanpatu izkie ideologia batzuk oso feministak. Eta aldena bere izi izan da, erozea gauzatatzen da, bortxaketa bat, olako atake feminista bat. Esatela hau gerra da, frase horrek esatu beti, eta Ismaelai trauma moduko asatu zailo, zatik berak pentsatzeu, Jasonek bera sartzen dela eta hori hortan, hau da, mutil guztiak dira txarrak, gizon guztiak bortxatzen dute, bintzat eta konplintzak dira, hor sartzen du. Eta ez da oso Ismael horren kontra dago, eta ikusten zailo, estina badaula potentea. Eta azkenein nube da, mutil batek, esan dakeu, bere maskulinitatea nola sentitzen du, nola adatu barra dakoan, gora diferente gatio, nola baita bere arreba alemanin bizitzana berri etortzen zaion eta
bai, bera dago ordenatzen dut, beti esaten zer egin behar daken, bere ama nola zaindu, aitak izan behar daken, eta azkenen da, estres puntu bat gero esplota bituela, eta esplota asko lertzen, baina bai, Ismaili se le va un poco la olla, hola bizkat esan da, baina bai, eta, bueno, nik esan nuke nik asko gomendatzet, horratik indet punktu berrau, esan dakeo. Eta, bai, nik, balimak ez dela interesa pixkat, ez zait, maskulitatea eta gai horrekin, nik gomendako nuke, ez dakit, ni bintzat, ez zait trauma sortu, baina bai, estena batzutan izan dela potentea eta asimilatzeko fortea, orduan, bueno, nik espero pixkat aber konbentzitzea, edo bintzat, ari pixkator sortzea, ikustek behiatzeko zertaz dikoa, antzuen gauz, tala, eta espero gustatu izana, eta, esango jazira, ikusten zuen, no, agur.